Nafarroako bandera dauka Espainiak kenduta, ez ikurrina. Ikurrina da nazioarena. Gero, ikatzen dute, eta nik uste dut ideia interesgarria dela. Naziotik berreskuratu behar dugu erabaki egitura den Nafar estatuaren bandera. Hori da gurea. Bitartean naziogintzatik garitu. Eta arro sentitu gu garen hori, gutasuna, gu geuk erabakita eskutik, herriak, eta bestean laguntzen. Herriak geuretik egin. Euskara garrantzitsua da, eta historia ere bai, astu egiten zaigun nor garen eta zer aldugun ez ikusteagaitik. Eta ikastola kriston aukera daukagu, gurasoen aldetik, bermatzeko prestatu gabeko magisteritzatik eta unibertsitatetik datozenak ez dute gure historia ekartzen, ez da ziurtatzen geure euskara ere ekartzea, baina erakunde asko dago horretan zaitzen diguna, herrigintzatik ateratekoa danak. Hoi edanan kontra ez da zer entzuten. Zergatik derbente elitista bakarrik ikastolakoa gara. Gauza horietenak oso geure kontrakoak dira, eta nik uste dut ezakintasunaren ondorio gehiago direla, jende aldrebesa edo espainoltasunaren alde ez du sinisten ezertarako autonomia erkidegoan publikan dagoen langilegoa, espainoltasunaren aldekoa dela gehiengoa, pentsatu ere ez. Eta nik uste dut oso estrategikoa dela hor euskaldunak eukitzea, bueltan noizbait estatuarekin batera etortzen denerako konponketa delako ez. Eta ez dela gutxi ez du behar inorena, baina ez da ere ez dagokion erantzukizunik eskatzea, ez dauka erabakitzerik oain. Zergatik ez gara usartzen formula berriak asmatzen?